Jorge, duztu etorrizleiarekin jolazera? Azkenean! Zerbait egin duzue? Nundago afaria? Zafari? Baina esan dizut presatzeko. Ez du, prestatu. Ez zutela afaria prestatu ega play ez dut. Horreikoan afaria prestatzea, gutiko prestatzea amuto. Azkenean, iritsi zarete. Gauzat nazkutatu nahi. Zukaldeko diruputea hotxik dago. Hori berditu. Bideo-joko lehiaketa irabazi dugu. Eta saio hori bat egon dira! Ze ondo ez, baina sarien zati bat guretzat izango da, ez da? Bai, eta gainera gaur akantzea